bakitza naiz, eta, bueno, guru ausgarriaren bitartez teknika erakiz, nola lan dugun duan gai bat, edo praktika bat asalduko ditu, bale? Bueno, ni momentu honetan, Ermukoan ikasuna ikastolan, ikasketa guru moduan nago, baina praktika hau egin demanian, bigarren aiako dituaren dut. Eta hori asalduko ditu bat, guen nola lan dugun duan hau. Ermuko ikastolan, hasi ginean gutxi gora bera, amairu amalago ikasturtean, ikasgairi buruzko lehenengo astapenak ematen, eta ikasturte horretan berritzegunetik etorri zitzaigun proposamena ea hiru urtetako formakuntza jasoko genduan. Orduan, bueno, ba, klaustran planteatu genduan eta aurrera bota genduan. Lehenengo lehen hezkuntzako irakasleak sartu ginen eta gero hurrengo ikasturtean aurre hezkuntzakoa. Pasadan ikasturtean amaitu genduan hiru ikasturte horietako formakuntza eta ikasturte honetan jarraitu dugu berritzegunera joaten ba, formakuntza jarraitzen edo gure zaitasunak eta adierazteko. Vale. Bueno, lehenengo azalduko dizuet igual zer kanbatzen teknika bera, bai? Badakizute egituretan beremuan lan egiten dugunean baditugu egitura batzuk sinpleak direnak eta beste batzuk konplexuak direna. Eta orduan, konplexu hauen artean dago burua ausgarrieran. Bueno, ez dizuet esan egin genduan bigarren mailan eta ekosistema lantzeko, bai? Justo formakuntza jasotzen egon ginenean, lagotorri izan formakuntza ematera eta proposatu zigun buru ausgarria gelan aplikatzea. Orduan, gun momentu horretan ekosistema lantzea tokatzen zitzaigun eta esan genduan, ba, bueno, ba, honekin egingo dugu. Bai, orduan, teknikaren laburpena esan dezagun, MLD dago ez dakit oso ikusten dan. Orduan, bueno, lehenengo, hasiera batean daukagu gela ekipoetan bananduta. Ekipo hoietan, ekipo hoiek ditugu sortuta, bai, kankaik ematen dituen irizpideekin. Eta gero egin behar duguna da, landu behar dugun gaia, gure gaia ekosistema zen, lau azpigaietan banatu behar dugu. Bale, duan, lau azpigai horietan banatuta gero, ikasle bakoitzari ematen diogu azpigai bat, eta hori bera bihurtu bada azpigai horren aditua. Bale, orduan ja, gaia banatu dugunean oinarrizko ekipoan, horiek joan behar dira adituen taldeak sortzera. Orduan, adituen talde horietan, egongo dira, azpigai hori daukaten ekipo bakoitzako taldeak. Adibidez honek, lehenengo azpigaia baldin badauka, bai hemen egongo dira, azpigai horren adituak bihurtuko dira kide guztia. Bale? Eta gero ja, adituen taldea lan eginda gero, joango dira berriro oinarrizko ekipoetara eta euren azalpena emango dute. Bale? Hasieran, bueno, ikusten duzu ezelan guk ipini dugun, bigarren mailara egokitua. Bai, berez teknikak esaten du, adituen taldean gaudenean, hortik ja segiduan, oinarrizko taldetara joan behar gara jarraian, gela guztiari azalpen orokor bat eman gabe. Baina, bueno, guk ikusten genduan, bigarren mailan, baurek antzikia zirela, azalpen guzti hori gero eurak oinarrizko taldeetan emateko. Orduan, guk hemendik honako pauso honetan, bai, adituen taldetik oinarrizko ekipoetara joan ginean hor egokitzapen txikitxo bat egin genduan. Bai, berak teknikak ez duena esaten. Bale? Orduan, orain, pixkatu bat atzalduko dizuet, nundik abiatu ginen, ikasleak sortu zuten azkeneko izpena zein izan zen, eta hor gaitzeko irakasleak ba, materiala nolabait nola moldatu genuen. Bueno, gure ikastolan txanela erabiltzen dugu eta badakizute bueno, txanela berez proiektutan oinarritutako metodologia da eta berak jarduera batzuk eskaintzen ditu. Baina guk jarduera horiek egin beharrean, pentsatu genduan, horiek alde batera laga eta buru ausgarria teknikaren bidez lantzea. Egia da, jarduera batzuk ere aprobetsatu genduala, bai, bai, igual, hasiera fasean egiteko jarduera batzuk aprobetsatu gendua zen, eta berte berak aurkezten zituen ulermen batzuk ere, baina gero, garapen fasean egon ginean, bereziki buru ausgarria erabili genduan. Orduan, txanela hartu behar genduan, eta zer egin behar genduan, txanelak eskaintzen ziguna, guk lau azpigaietan banandu behar genduan, bale? Orduan, hori guzti hori egiteko, pentsatu behar genduan adituen taldeak nola sortuko gendua zen. Ze adituen talde hauek sortu daitezke era heterogeneo batean, edo era homogeneo batean. Bai, nik ipintzen baldin badut, adibidez, ikasle hau, hori dira, gaitasun desberdineko ikasleak dira, figura geometrikoa, bai? Orduan, ipintzak, hemengo hau, eta hemengo hau adibidez. Orduan, hor talde heterogeneoak egiteko nituzke. Baina, hau pentsatu genduan, talde homogeneoak egitea, bai? Badibidez, zailtasunak zituzten ikasleak, zailtasun gutxitxoa zeukatenak, ondo zoritzatenak, eta gaitasun handikoak. Orduan, gure materiala montatu behar genduan bai horretara, bai? Orduan, hortik abiatu ginen.
Eta gero, beste alde batetik, ba, bueno, badakizute ikakai programa, mugitzen da hiru eremutan, eta hirugarren eremuan planak egiten direla. Orduan gu, hor, ja planak egiten hasia ginen, eta la, gai hau landu genduan nean, hasi ginen bosgarren planarek. Bale? Bueno, orduan, hortik abiatuta, ikasleak ekoiztu behar zutena azkenean izango zen. Adituen taldeetan zeuden bitartean egin zituzten horma irudi batzuk. Gero, gela moduan, adituen talde horietan ekoiztu zituzten horma irudiekin egin genduan puzle erraldoi bat, edo bueno, horma irudi guztia bildu gendua zen eta gelako horma irudia irten zitzaigun. Eta gero, adituen taldeetatik oinarrizko ekipoetara joan zirenean, hor sortu zutena izan zen mapa kontzeptuala. Eta gero, egin behar zutena zen, adituen taldean sortu zituzten norma irudiak, joan ginean lehenengo mailako ingana, eta hirugarren mailako ingana, eta bueno, han azaldu egin zuten. Hemen bebai, egokitzapena zegoen eginda. Zeberez, azaldu beharko luketena izango zen, oinarrizko ekipoetan sortu zuten mapa kontzeptuala. Baina ikusten genduan, euren dako erakargarriagoa izango zela, azaltzea adituen taldean sortutako norma irudiak. Bale? Orduan hori izan zen euren azken ekoizpena. Eta gero, guk irakasle moduan egin genduena izan zen, txanela hartu genduan, eta bueno, bat txanela zituena bat pizza, bai hor dituenak ipinita, eta guk hortik atara behar gendua zen lau gai. Orduan, pentsatu gendua zen gaiak izan ziren lehenengo Euskal Herriko paisaiak, hori izango zen azpigai bat. Gero, beste, bigarren azpigaiari bizidunak eta bizigabeak deitu genion, ze hor, txanelak berak zer ziren bizidunak eta bizigabeak lantzen zituen, urrengo azpigaia bizidunak deitu genion guk, eta hor zuhaitzak, zuhaizkak eta belarrak lantzen zituen, eta gero, animali hornodunak eta hornogabeak lantzen zituen, beraz horreri deitu genion animalien zeltapena. Horretaz gai, bebai egiten zituen fitza tekniko batzuk, eta fitza tekniko horretan, bueno, basatzen zuen bizigabe bat, eta horre baserri baten fitza teknikoa egiten zuen, eta baita ere, zuhaitz baten fitza teknikoa, eta gero umeri proposatzen ziren egitea animalien beste fitza tekniko bat. Orduan, berak lantzen zuen honetatik abiatuta, gu egin genituen geure azalpenezko testuak eta azalpeneko testu bakoitzari galdetegi bat ipini genien. Orduan, gure materiala nolabait, ba, gelditu zen horrela. Euskal Herriko paisaien dako sortu genduan material hori eta bere galdetegia, izaki bizidunak eta bizikabeak material hau eta galdetegia, bizidunak material hori galdetegia eta animalien zertapena. Eta gero bera zelan egiten zuen bizigabe baten fitza teknikoa, guk pentsatu genduan egunuan badago lorreta baserri bat, ba, bueno, denontzat ezaguna dena, duan egin genduan lorretaren fitza teknikoa. Gero, berak lantzen zuen aritza eta bueno, guk pentsatu genduan gaztain ondua lantzea, eta animalien artean tximeleta landu genduan. Bai? Orduan jaba genukan gure materiala sortuta, pentsatuta geneukan talde adituen taldeak talde homogeneoak izango zirela eta orduan ja ba lanean hastea gelditzen zitzaion. Orduan orain azalduko dizuet erabili genduan prozedura zein izango izan. Bueno, horretarako gela horrela geneukan antolatuta, lau ekipo genituen laukoa, bat bi hiru lau eta bat hirukoa, bai? Normalean horrela egoten ziren gela. Orduan, a ber, prozedura hau izan zen. Bueno, orduan esan dugu gaia lau zatitan bananduta daukagula, orduan lehenengo egin genduan izan zen, ekipoko ikasle bakoitzari eman genion zegokion azpigaia. Bai, orduan hori eman genion ostiral batean, etxean irakurtzeko, gurasoekin, eura bakarrik, ze bueno, ba, batzuk, zailtasun gehiago zeukaten beste batzuk bai. Eta gero, urrengo egunean, astelenean, asteburuan egon genielako, azterenean, gela gabeltatu zirenean, eman genien galdetegia sortutako azalpenezko testuietatik galdetegi hori erantzuteko. Hori egin zuten, oinarrizko ekipoetan zeudela eta izan zen lan individuala. Gero ja, hortik joan ziren adituen taldeetan, bai? Eta adituen taldeetan daudenean, suposatzen da, egitura simpleak egin behar dituztela. Orduan, guk erabili gendua zen egitura simpleak izan ziren, folio birakaria, irakurketa partekatua eta arkatzak erdira. Folio birakariarekin egin genduana izan zen eura pizkatxo bat ezagutzeko, ze oinarrizko ekipoetan zeudenean hor ba, ezagutzen ziren, ohituta zeudelako hor lan egiten. Baina dituen taldeetara joan zirenean taldeak berriak ziren. Orduan folio birakarien bitartez izan genien euren taldeko izena asmatzeko, euren lema tokatu zitzaien azpigaiarekin erlazionatuta egon behar zana, eta gero karguak banatu behar zituzten, ze claro, hor talde berrian ere izendatu behar zituzten koordinatzailea, bozeramailea, idazkaria, laguntzailea eta materialaren arduraduna.
bai, orduan hori guzti hori egin zuten folio birakariaren bitartez. Gero, irakurketa partekatuaren bitartez, zeukaten informazioa irakurri eta landu egin zuten. Eta gero, arkatzak erdira erabiliz, egin zuten izan zen, banaka hemen erantzun zituzten galdetegien erantzunak denon artean adostu egin zituzten. Eta duan, idazkaria jaso zuen, sortutako erantzunak idazkaria jaso zituen. Orduan, ja, aukatu zutenean, zeukaten ja, euren azalpenezko testua lortuta eta izango zen, ormai irudiak azaltzera joango zirenean, erantziko zuten azalpenezko testua. Vale? Bueno, honekin arituen taldetara joan zirenean ja, komentatu genien argazkiak eta ekartzen joan beharko zirela, ze euren adituen taldeko azkeneko izpena ormai irudi bat egitea izango zen. Orduan ja, joan ziren argazkiak eta ekartzen, eta gelditzen zitzaien ormai irudi hori egitea. Hori ere egin genduan folio birakaria teknika erabiliz. Erabiliz, bai. Gero ja ormairudia bukatu zutenean ormairudi horiek gela guztiari azaldu zieten. Bai, orduan hemen dago guk sartu genduan variante hori, ze printzipioz teknikak esaten duenez hemen ja sortu zutenean azalpenezko testua hortik ja joan beharko lirateke berriro ere oinarrizko ekipoetara bakoitzak bere azpigaiaren azalpena ematera. Baina claro, ikusten genduan ba, ikasle batzuk igual azalpena ondo emango zuten, baina igual beste batzuei informazioa galdu egingo zitzaiela. Orduan hau txertatu genduan, extra moduan danak informazio guztia izan zezaten, bale? Orduan, ormai irudiak egin zituztenean, ormai irudi horiek gelan aurkeztu zituzten, gainera ensaiatu egin behar genduan, ze gero lehenengo eta hirugarren mailako eri hori azaldu behar genien, orduan hori hainbat egunetan egon ginean gelan egiten. Eta honekin batera, paraleloki, joan ginean mapa kontzeptuala sortzen, bai? Mapa kontzeptuala gehien bat, joan ginean egiten, eurak edukinak bere ganatzeko, eta horre erabili genduan prozedura izan zen hau. Bai? Bueno, hemen daukasute mapa kontzeptuala handian, orduan, hemen lehenengo zati hau zen lehenengo taldearena, bai? Lehenengo azpigaia esan dezagun. Gero, hemengo hau, onarte, zen bigarren azpigaia, hau zen hirugarren azpigaia eta hau zen laugarren azpigaia, bai? Orduan, lehenengo egunean egin genduen izan zen, bakoitzak bere azpigaia azaldu behar zuen, bai? Ba, lehenengoa tokatu zitzaiena, ba, lehenengoa, bigarren, hirugarren, laugarrena. Baina gero egin genduen horrelako rotatibo bat, orduan, lehenengo azpigaia zeukatenak, bigarren egunean azaldu behar zuten bigarren azpigaia. Hirugarren egunean azaldu behar zuten hirugarren azpigaia eta laugarren egunean azaldu behar zuten laugarren azpigaia. Orduan, denok dena azaldu behar zuten, bai? Eta bitartean, baina arbelean joaten nintzen, galderen bitartez mapa kontzeptuala sortzen. Hau nik egiten duen arbelean, galdetzen nian, Euskal Herria zein paisaia ditu eta horrek erantzuten zuten, bari, iparraldea eta hegoaldekoa. Eta nik joaten nintzen hori arbelean egiten eurak ematen zuten informazioarekin. Orduan, hau izan pizkatu bat edukinak denok jasotzeko. Vale. Orduan hori izan zen, honekin batera, paraleloki egiten joan ginen lan bat, pizkatxo bat, egokitzapena hortik datu. Vale. Orduan hori ja, bukatu genduanean, baina gelditzen zitzaigun berriro ere, oinarrizko ekipoetara bueltatzea. Orduan, oinarrizko ekipoetara joan zirenean, bakoitza bat zeukan bere azalpenezko testua, eta orduan egin zuen izan zen, ba, batzuk irakurri, beste batzuk azaldu, zeia buruz egiten zen, beste aldiz egin genduan gelan, ba, ja, bat egiten buruz esaten. Eta gero hemen, eurak sortu behar zuten esan, mapa kontzeptuala, gela denon artean egiten egon ginana, ja, ekipo txikietan sortu behar zuten. Bale? Eta, bueno, ba, hemen dago, epizkatzo bat egin gendua zen ekoizpena. Gau dira, adituen taldeetan sortu zituztena, hau, denon artean gero, ba, denon lanak hartuta, gela moduan sortu genduan ekoizpena, eta mapa kontzeptuala izan zen, oinarrizko taldeetara bueltatu zirenean sortu zuten ekoizpena. Vale? Eta bueno, ba, ondorio bezala atara genduan, ba, bueno, ikasleak pila bat ikasi zuten, zailtasuna zituzten ikasleak ere gu pentsatzen genduana baino gehiago ikasi zuten, bai oso posibilik ibili ziren, ze gaia, ba, bueno, era desberdinean jorratu genduan, eta bueno, adituen talde horrek, bueno, ba, pila bat motibatzen zituen. Eta bueno, eta gero ere bai ikasi zuten, ba bueno, bakoitzaren lana importantea dela, ze batzuk ez zuten lanik egiten, besteak ezin zuten euren lana osatu. Orduan, hori planaren bitartez joan ginen egunero ba jorratzen. Eta bueno, hau izan zen pizkatu bat guk gelan egin genuen praktika.